2013ko maiatzean Bagera elkarteak mintzodromoa antolatu zuen Donostiako San Telmo Museoan. Bertan Mintzanet proiektuaren erakustaldia ere egin genuen. Euskararen ezagutza modu berri honen bidez bultzatzeko asmotan, hainbat pertsona ezagun bertaratu ziren. Egoitz Lasa aktoreak, Kiki Amonarriz eta Xabier Euskitze telebista aurkezleek eta David Doblas saskibailoi jokalariak babesa eman zioten Mintzanet ekimenari. Baina zer da Mintzanet? Euskaraz hitz egiteko aukera da, etxetik irten gabe eta doakoa. Horretarako, mintzanet.net webgunera jotzea besterik ez duzu. Zer behar da? Ordenagailu bat eta internet. Ordenagailuak kamera eta mikrofonoa integratuta ez baditu, webkama, entzungailuak eta mikrofonoa. Zeinek har dezake parte? Bidelariak, euskara ikasten ari dena eta Mintzanet bidez praktikatzeko aukera izango duena da bidelaria. Bidelagunak, euskaraz ondo dakiena eta bere borondatez beste norbaiti lagunduko diona da bidelaguna. Zer egin behar da parte hartzeko? Webgunearen kide egin. Mintzanet.neten sartu eta izena eman botoia sakatu. Proiektu oso interesante iruditzen zait, bai mintzalagunak, bai mintzodromak ezagutzen dituen eta parte hartu ere bai, zenbait jatan. Enekien oso ondo nola zegoen kontua interneten eta ikusi dut, interneteko bideo gainera oso erresa eta oso interesantea dela. Alde horretatik iruditzen zait, bide berriak urratze hau oso garrantzitsua dela, batez ere, bestela, euskaraz ez egiteko aukera gutxi izango lukeen jendeari ateak eta kasu honetan leihoak zabaltzen zezkiolako, ez? Funtzionamendu aldetik inongo arazorik ez. Gainera, nik uste Skype gaur egun denok, gehientsuenok behintzat gutxi edo gehiago erabili dugula, norbait ez bali madu segula erabili, 5 minututan ikasten den kontu bat da, eta alde horretatik iruditzen zait, teknikoki ez dagoela, batzuetan konexiokin izaten dira araza, baina hori da konpontzen den kontu bat. Alde horretatik iruditzen zait, egozeinek erabiltzeko moduko sistema dela. Interneta oso sistema beroa eta gertua da. Azken batean, Skype bidez ikusten duzu persona, berarekin ari zara, ikusten duzu ingurua ere, mugitu ezakezu. Orduan alde horretatik nik uste dut gaur egun komunikazio bide berri hauek zabaltzen dituztela komunikaziorako aukera berriak eta aprobetxatu behar diala, noski? Zako ez da hotza. Azken finean, harremanak aldatzen ari dira. Gaur egun beste edozein modutan ere harremana izateko modu aldatzen ari da, internet bidez, telefonon bidez, komunikazioa bera ari da oztutzen, orokorrean, eta nik uste dugu beste pauso bat dela, eta ez da hotza. Azken finean hasieran arrotza egiten den gauza bada, baina bere ala hautzen zera, eta ez da oinolako arazorik. Teknologi berriak ez dira, ez hotzak eta ez epelak eta ez beroak. Norberak ematen dion erabileraren araberakoa da emaitza. Eta nik Josemarirekin ordu laurden pasatu dut, eta goxotasun handia transmititu dit. Oso modu egokia iruditzen zait, izan ere aukera asko zabaltzen ditu, eta bestela iritsi ezin zaitezke jendearen gana iritsi zaitezke. Adibidez, Gipuzkoarra baldin bazara, litekena da bizkaitar batekin hitz egiteko aukera izatea, eta horrek asko aberazten du adibidez ikasteko hizkuntzak, euskalkia ikasteko aukera, eta nahi oso interesgarri iruditzen zait, eta gainera askotan zaila da aurrez aurreko jendea lortzea, eta nik uste bide honek errazten duela jendea lortzeko aukera, mintzalagunak lortzeko aukera. Niretzako honek asko zabaltzen du aukera eta oso baliagarria, benetan baliagarria iruditzen zait, gainera gero eta errazago dabe, gero eta hobeto funtzionatzen du internetek, bai programek, eta oso ona esperientzia, Mintzanet proiektua interesgarria asko interesgarria da, eta nire ustez oso ona idea, nola esaten da idea. Nire ikizpegia, como profesora, irakasleak, hau proiektua
trabaja lan egitea komunikazioa, aktibo komunikazioa, eta en la enseñanza de lenguas es súper importante, asko garrantzitsua, el tema de la comunicación. Creo que esto puede ser compatible con la enseñanza del euskera en euskaltegis, porque creo que se fomenta lo que al final es un idioma, que es la comunicación. Y creo que a nivel pedagógico es súper interesante para la gente que está aprendiendo euskera, la gente que quiere aprender a hablar, porque no solo te pones en contacto con la lengua reglada, como puede ser un euskaltegi, sino que también te pones en contacto con la lengua que se habla en la calle, kalean euskera, kalean euskera. Bai, ikasiko ez duen, eta bere esperientzia transmititu dit, ikusi dut zer nolako oztopoak gainditu behar izan dituen, eta gainera, nik azken urte hauetan beste realitate bat ezagutu dut. Azpeitia, Azkoitia inguru horretan sortu eta hazi eta ezia naiz, inguru osoa euskalduna nuen, euskaldun zaharra, eta euskaldun berrien errealitate hori oso urruneko gertatzen zitzaidan. Baina duela 15 urte ezagutu nuen neska donostiar euskaldun berri bat, beste realitate bat ezagutu dut, mintzanet egunero etxean daukat, eta gero, erabat errealitate mestizoa da orain nerea, lenguarekin zerikusirik ez duena, eta poz ematen dit. Uste dut neu aberastu egin nauela, eta denontza dela aberasgarri.